Iberbengoako estazinon asuntoan. Ingeituz, Goierri eta Beharri guztiok erdibitu. Gu hemen Villaberden bizi geranak, ibili gare beti oso pozik joteko Martiturriko aldarreriak goira eta trenpiden azpiti pasau eta hango lagun guztiekaz alkartute garenen, baina orain errezutake ara du buelta hitze bat. Trenbiden azpitin ez goitik joten gaitzezen. Eta pasatan du nortik, eta on joteko urire, buelte dana emon berdot. Adamarek ure, batzu terrenotekorez, beste kalden, eta oin apurtu induzkue, dana joteko batera eta bestera, buelte hitzera emon berdu. Eta tosuri bere, hori txai, hilingo dotzore tosuko hori bere. Ez dana indotzore, fastidia dana, osea, que este korella ez eberez. Eta hori ez da ziniozetako indaure. Horremeste urte, inbarik ezer. Eta oin ozta bere, jale honor. Ozta bere ketuteko, ez du pentsaten dela soluzio ona ibilteko hola. Iberbengoa oin da, baina lehen ez da izer Iberbengoa. Daure nor, además getxon gure daure kendu baserri dana inetzek eta gauzak. Zetarako horren beste. Gu hemen jaio gare eta beti bizi garez aldeako gauzakaz. Eta oin Villaberden zer, eta oin usta bere honegaz edadeaz noragoaz. Nitzako ez da ondo, Ez da ondo. Además hori, ez da, nik ez dut ikusten fundamentu.